Hauteskundeen emaitzen arabera, 3 ondorio izan ditzakegu. Bat, Espainiar fronte bat, PP eta PSOEk osatuta, baina badau beste posibilitate, beste aukera bat. Eta zera da, PNV eta PSOEen arteko akordioa. Hau dirudi posibleena, zergatik PNVko zuzendaritzaren portaera azken garaiotan argi aukeratu duela elkar ulertze hori. Eta PSOErentzat estatuko ikuspegi batetik, hau da formula interesgarriena. PNV ondo kontrolatzeko politika autonomista eta moderatu baten barruan. Baina badago beste posibilitate bat. Eusko Alkartasunak, Unaik esan duen bezala, talde sendo bat lortzen badu, egitasmo abertzale baten oinarrituta beti, Euskal Herriko eskubide nazionalak defendatuko duena, gobernu abertzale soberanista bat osatuz gure herriaren burujabetza aldarrikatu eta aurrera ateratzeko.